Publizitate agentzietan zer egin behar genuke emakumeak eta gizonak ikusarazteko. Emakumeak eta gizonak erakutsi aniztasun erabatekoan, genero identitateari, sexu orientazioari, aniztasun funtzionalari, gizarte mailari, azalaren koloreari, herritartasunari, adinari eta sinesmenei dagokienez besteak beste. Emakume independenteak eta autonomoak erakutsi, ez erakutsi emakumeak gainerakoen desio eta nahietara moldatu behar direla naturaltasunez. Gizonek zaintza lanen eta etxeko lanen ardura badutela erakutsi. Emakumeak eta gizonak gizartean prestigioa duten lanbideetan, lanetan eta posizioetan ikusarazi. Ofa hotxean, gizonen ahotsik ez erabili, beren abilezia, aginpidea eta gizartea duten garrantzia erakutsiko bailuke horrek. Estereotipo eta rol sexistak saihestu. Hizkeraren erabilera ez sexista eta ez diskriminatzailea egin, generiko maskulinoak eta femeninoak erabiltzeari utzita. Emakumeen aurkako edozein indarkeria hutsaltzen edo justifikatzen duten argudioak, esapideak edo irudiak baztertu. Askotariko edertasun ereduak erakutsi, ezarritako perfekzio arrakasta lortzearekin lotu gabe. Emakumeen eta gizonen gorputzak sexu objektu edo apaingarri hutsak balira bezala aurkeztea baztertu. Neskatilen sexualizazioa saihestu. Ez erakutsi emakumeak botika eta osasun produktuen hartzaile balira bezala. Egin dezagun berdintasuna, emakumeei eta gizonei ematen zaien ikusgarritasuna erabakigarria da iritzi publikoaren sorkuntzan.